beste hain badauzen. Vale, orduan, eta ja hemen bukatuko dut, más o menos, zer egiten du ekonomia sozial solidarioak eta bar, pues, proposatzen du nolabait duguna zirkularitate sozial integralago bat. Hau da, ez ekonomia zirkularra produktuaren efizientzian zentratua, baiz eta aztertu ea sistema bere osotasunean eta jendartearen erabilerak barne ea zirkularragoa den, edo aztertzea. Eta horretarako SDBM edori da, ingelesez, Sufficiency Driven Business Models. Claro, enpresak beraien mozkinak lortze dituzte gehiago saltzetik. Hori ez bada aldatzen, incentiboak ez dira aldatzen. Horregatik bere izaten dute ez, ezke gure business model, gure negozio eredua ez dago orientatuta geroz eta gehiago irabaztera. Orientatuta dago nahikotasun maila batetara. Ni biablea ba naiz, horrekin konformatzen naiz. Ez dut behar geroz eta mozkin gehiago pilatu. Eta hori da gakoa, bestela ez dugu incentiborik. Horrekin zer lortzen dute? Pues bederatzi R horien jerarkia ondo aplikatu. Zentratzen dira adibidez, ja, de entrada, sektore batzuetan ez dira aritzen. Orain dago eztabaida, no, hay que aumentar el gasto militar. Bueno, pues esaten dute, no, el gasto militar ez da, directamente lo rechazamos. Osea, ez da lehendabiziko R hori de rechazar bakarrik produktu konkretu bat, ez incluso sektore oso bat, ekonomiaren sektore oso bat baztertu dezakezu. Baina, hori erren jerarkiari dagokionez, baina hori lotuta dago produktuetan zentratu baino ekonomia osoa birpentsatu daitekela. Printzipio eta balioaren batzuekin eta nahikotasunaren etika edo kontsumo arduratsunarekin eta desmerkantilizazioa sustatuz. Hori ikusiko dugu hemen bukatzeko hiru adibide konkreturekin edo eta, bueno, hau eta beste diapositiba, eta horri hain siltzen ez. Adibidez, orain, energiaren kontuan, edo ez, hasiko gara beti. Osea, gu joan alga erosketa egitera supermerkatu batetara, haundi kategorietako batetara, eta ere baituzte lerro berdeak edo jasangarriak edo hainbat neurri hartzen dituzte. Horrezki no hagan nada, egiten dituzte, Adibidez, horietako batzuk ere egiten dute hauek bezala, pues reducir los envases de plástico. Hori, batzuk ja, bakizu ez direla legalak, eta hala ere badaudela batzutan. Porru gutxi batzuk bakizu supermerkatuan, que están pelados, cortados y envasados en plástico. Eso es ilegal. Ja aurtetik aurrera. Eta oraindik egiten da. Osea, gauza batzuk saltu behar dira ja produktu libretan sin empaquetar, a no ser que sea más de 1 kilo. Eta hori oraindik ez dute aldatu, osea, da zuzenki ilegal. Bueno, reducir los envases de plástico, reducir los elementos dañinos o peligrosos, reducir el transporte, reducir el desperdicio de alimentos. Hori, supermerkatu kooperatibo batetan, ez dakit, ni Gasteizen dago Bioalai, horren bazkidea naiz, gara 1000 pertsona, pues, kontsumo ekologikoa, lokala, arduratsua, bizitatzen direla produktoreak, baldintzak, hau egin dezake adibidez un supermercado cooperativo como Bioalai, edo agian incluso egin dezake supermerkatu handi batek ez bere produktu guztietan, baina behintzat produktu mota batzuetan bai. Baina egiten ez duena da beste gauza hauek. Ere direla hainbat R batzuk, como reducir el consumismo y el marketing, hau da, los típicos 3x2 o en la segunda unidad un 20%. Hori ez duzu zertan egin behar, no? Rechazar la competencia de precios entre los productores locales. Hau da, hauek egiten dutena da pagar precios justos, baina los proveedores egiten dute rotativo. Hau da, aste honetan hartzen diot baserritar honi, hurrengo astean beste bati, eta horrela eskala batetan. Horrekin ere zer lortzen dute? Revitalizar las comunidades locales.
Edo zer egiten dute, reubicar o relocalizar las relaciones de consumo y producción, hau da, gertuagokoak izatea eta tokiko eskalakoak. Orotara, helburua zein da? Helburua ez da simplemente produktu bat jasangarriagoa izatea. Helburua da replantearse el sistema agroalimentario en su conjunto. ¿Cómo? Buscar la soberanía alimentaria. Horregatik diot fokoa ez dela hasieran esan dizuet, edo produktu bat, edo katea, edo sistema osoa. Hemen helburua da sistema osoa. Berdina energiaren kasuarekin, no? Goiener ezagutuko duzue edo. Zer gertatzen da hauekin? Bueno, ja, egiten dituzte zirkularrak diren gauza batzuk, como reducir la extracción de materiales vírgenes, adibidez combustibles fósiles, reducir los impactos de la producción y distribución de energía o reducir la dependencia energética, autoproducción y consumo. Ondo. Baina orain Araban daukagu kriston arazoa, solaria, adibidez, sartu nahi dela eta zer egin nahi du. Jarri nahi ditu fotovoltaiko pilo bat. Incluso lur eremu produktiboetan. Orduan diozu, bueno, si son fotovoltaicos, también reducen los combustibles fósiles y también reducen la dependencia energética, ¿no? O también es energía renovable. Ja, baina hori ez da gakoa, hori da produktu bat bakarrik, energia fotovoltaika. Eta guk zer pentsatu nahi dugu? Edo katean, edo sistema osoa eraldatu. Eta guk zer esaten dute? Kontuz, es que gure helburua da replantear el sistema energético completo, la soberanía energética. Eta horretarako zer egin behar da. Ez da behar produzitu auskalo zenbat eta sarera sartu, baizik eta pentsatu modu de relocalizar, reubicar y descentralizar los sistemas vinculando la producción y el consumo. Orain, con el famoso apagón, que no me enteré nada, porque ni kanpoan nengoen, baina zeintzuk ziren energia berreskuratu zuten toki lehenetarikoa? Los que tenían sistemas autocentrados, sistemas locales de red. Gero, redistribuir la energía y desmercantilizar. Badaude, produktu batzuk direla oso basikoak, jaki batzuk edo energia, pues que hay que tender a desmercantilizar. Eta berriro, con lo del apagón, bazue municipio batzuk zirela de producción o de redes municipales, los primeros que recuperaron. Orduan, desmercantilizar también la energía. Baina hemen, eztabaida orain Araban pilpilian dagoena da, la de rechazar. O sea, no queremos energías renovables fotovoltaicas a cualquier coste, no, rechazar, no utilizar tierras rurales o agrarias productivas, ¿no?, para la generación de energía. Habrá que priorizar que sean instalaciones pequeñas sobre macroproyectos. Eta lur horiek emankorrak baldin badira eta aldi berean sustatu nahi baldin badugu soberania alimentaria, ez dugu sisteman pentsatzen baldin badugu, ez dugu energia hobetuko honen kalterako, soberania alimentariaren kalterako. Horregatik, hemen, uko egiten diogu, edo fotovoltaiko edo energia mota batzuei, baina bestetik berriro ere la jerarquía de las seres, reducir. Es que Goyener te asesora no en que tu factura sea más barata, te asesora en que consumas menos energía. Ingurumenarentzat zer da hobe, que tú pagues menos o que consumas menos. Que consumas menos, así de simple. Energía. Orduan, incluso rechazar ciertos tipos de recuperación de energía o recuperar las pequeñas centrales hidráulicas o lo que sea. Orduan, esa me ayuda nada. Ekonomia zirkularraren ikuspegitik egin daitezkela gauza gehiago aldi berean beste irizpide etiko edo sozialak edo sistemikoak baldin badituzu. Eta berdina ere agroekologian sustraiak habitat design edo beste edozin izan ziteke. Adibidez, orain supermerkatuek zer behar dituzte bere supermerkatu handiek, beraien abastazioan mendorako, productoras a gran escala, inviertan de un montón de leche o de un montón de queso o de un montón de lo que sea. Baina orduan makrogranja horietan zer gertatzen da. Bilatzen direla, eskrementu pilo bat, eta ari da kaltegarriak. Eta egin daiteke, zirkularrak, pues cogemos el excremento y vamos en camiones y los llevamos a una planta de tratamiento y los reciclamos. Hori da ekonomia zirkularra? Hau diote, ez. Hau diote, zer aholku ematen dute berai izatea? Eskala doitu zure produkziora.
zuk birziklatu behar duzu zure terrenoaren barruan. Hau da, igual ezin dituzu izan 50 behi baino gehiago, pues no puedes tener. Porque zure ondoko lurrek no soportan más excrementos que los de 50 vacas. Ez dut gogoratzen, lo de 50 vacas me lo estoy inventando, ez dut gogoratzen zenbat esan zidaten. Baina ulertzen da, hori eskara. Pues, jo que sé, ordua denez, hemen utziko dugu daude... Daude, bueno, ez dakit, adibide gehiago edo delakoa, eta orduan, pues igual, bueno, lo del greenwashing de Coembes, supongo que sabéis que Coembes son los malos de la película, ¿no? Por si acaso, diote hau saltatuko dugu, baina, claro, es que esaten genuen hasieran, helburuetako bat zen, ontzien 100% birziklagarria izatea. Insisto, birziklagarria denik, ez du esan nahi, birziklatzen dugunik. Eta hemen Greenpeace estatu mailan egin zuen azterketa oso bat, Coembes zemotatako gezurrak egiten zituen, eta zemotatako arazoak zeuden, adibidez, que exportamos basura, adibidez, que curiosamente se incendian plantas de reciclaje, tienen la mayor tasa de incendios, egia da material horiek txarto pilatuta inflamableak dire, hori egia da. Baina da ere, las aseguradoras, que son muy listas, les han descubierto que tienen unas tasas superiores a lo que debería de ser. Eta orduan, la sospecha de intencionalidad, edo deposit vertederos ilegales de plásticos, osea, egitan, gero birziklatzen da portzentai oso bat. Naiz eta batetik dago arazoa nola jasotzen dugun, baina naiz eta ondo jaso eta banatu, gero ez da ondo birziklatzen.